no sé si estoy perdiendo el tiempo. Bueno, presentazio ekin dugu, eskerratik hasita, Arazka Jaztegi da Durango Rugby taldearen entrenatzailea Maia Txikietan, eta baita ere da eskolatatik rugbia zabaltzen dabilena, hainbat urtetatik ona. Gero daikago Aitor Lejarazu eta Maider Caballero, Rio de Oro Durango arduradunek edo hemen dozenako. Orduan, aurten betetzen dugu 5. edizioen Rugby Tag topaketerana, eta Aratzek esplikako txue pizkat zertan datzan jarduera hori, eta gero hitza emango zagur Rio de Oroko lagunei euren ekimena presentatzeko. Bueno, arratsaldeon. Urtero, aurten 5. urtea da. Ikasturtea maiatza partean, ekaina partean, antolatzen dugu Durangoko ikastetxeetatik rugby zelaia, tag rugbyan, kontakturik gabeko rugbiakin ikasleak pasatzen dira zelaitik, eta horri 3 goiz edo egiten dugu, maila kurtso desberdinetakoak bertatik pasatzen dira, eta rugbia apur bat eurek zelaian probatzeko, ikastetxean probatzen dabe normalean, baina zelaian probatzeko eta ikusteko zer da rugbia. Adinak dira LH 4. mailatik, DBH 4. mailara, izango neuke holan 9 urtetatik 16 urtera, gutxikora bera. Eta aurten 5. urtea izan da, pentsau gendun, igual ekimen hori, tag rugbyen ekimen hori, nolabait gizarte edo elkartasun kontu batekin batzea, ez bakarrik rugbia izateko. Eta horregatik, aurten Rio de Oro Durango elkartea gonbidatu dugu, eta asmoa da, topaketa horietan parte hartuko daben ikasleek, Saharako ume ezinduak nolabait laguntzea, ez? Eta elkarteak edo ume horrek behar dabezan gauzak edo materialak edo dana delakoa, parte hartzaile bakoitzak olako zerbait ekartzea. Eta ez direla jolasak edo produktu higienikoak edo erropa, udarako erropa o dana delakoa. Ez hori gero eurek zehaztuko dabe gehiago. Topaketa hauetan, 3 egun horietan, kasu honetan 5 egun izango dira, bertaratuko direlako Durangoko institutoko ikasleak, Gurutxega ikastolako ikasleak, Nevers ikastetxeko ikasleak, jesuitetakoak, San Antonio Santa Rita eta Zabalarra ikastetxeko ikasleak. Gutxi gora bera, 5 egun horietan 1000 eta 1500 artien pasako dire, kopuru osoa. Eta 500eko alde hori batez beda, igual egun hortan ikastetxe batzuk irtera bat dekoelako edo eskursio bat lekuren batera. Baina horri biltzen gara, 1000-1500 ikasleen artean pasatzen dire 5 egunetan zelaitik. Eta horrek, egun horretan rugbira datozela, holako materialen bat edo produkturen bat ekartzea, guk dana jasoko dugu, eta bukaeran, azkenengo egunean, Rio de Oro elkarteari emango dutxugu, euren lana apur bat errazago egiteko, eta guk rugbia eta elkartasuna nolabait uztartzeko hori da asmo.
Geu guri esan da dago, oin, zeu duzu bitzak. Gure partetik hasteko Julio partetik eskerrak emone dutzugu rugby taldeari eta partaile guztiei, umei, gurasoei eta posible egiten duten guztioi. Eta guretzako edozer gauza, bai materiala, edozer gauza guretzako baliagarria da kanpamentua aurrera eraman ahal izateko. Eta horregaitik eskerrak eman nahi duzu. Eta pizka bat Rio de Oro zer dan, eta guk zer egiten dugun udan, eta ze ume ekartzen ditugun azaltzeko, azteko nahi dugu bideo bat jarri, ETBek grabatu zozkune lehenengo guztien, eta guretzako oso esanguratsua da, eta jartzea pentsatu dugu. Kanpamendu berezia dago Bizkaiko Izurtza herrian. Bertan, ezgaitasunen bat duten 8 haur saharar zaintzen dituzte gazte voluntarioek. Besteak beste, autismoa, Down sindromea edo ezgaitasun intelektuala duten haurrak dira eta lehen aldiz antolatu diete Izurtzako kanpamendua. Esperientzia honek onura handia egiten die aurrei eta euren zandairiei. 1, 2, 3, ja! Oztoporik gabeko lasterketa. Voluntario talde honen ametsa da 8 neskamutil saharar hauek euren bizitzako udarik onena igarotzea. Hau da Raia, eta Raia Saharatik dator, Down sindromea dauka, eta gugaz, lau hemen bi egongo da gugaz. Euskeraz bai pizka bat, ikasten bat, bi, iru. Raiak laguntzen digu urrengo elkarrizketa prestatzen. Bera ragia da eta oraindik ez dakigu oso ondo ze sindrome daukan, probak egiten ari dira eta hor gaude. Gure helburu nagusiena da azkenean elikaduraren aldetik, ondo elikatzea bera, gogor joatea berriro bere herrira eta diagnostikatu gabeko sindrome hori diagnostikatzea. Ginelako Italian beste honako kanpamentu baten ume saharauiegaz, ezinduak bebaizien, eta pasadan urtetik bururatu jakun ideia hau eta ziginen badan antolatzen. Ekainaren 24an heldu ziren Izurtzara Tindufeko kanpamentutik. Bertako monitore baten laguntzarekin daude, Elma Midu izena eta itsua da. Imaginatu zelakoa den bizitza kanpamenduetan ez gaitasuna duen pertsona batentzat. Egoera zaila eta dramatikoak bizitzen dituzte. Hemen familia bat sortu dugu eta maitasun giroan bizi gara. Kanpamentu hau aurrera eramateko lagundu duten elkartei eta Durangoko udalari eskerrak ematen dizkiete. La gente muy involucrada, nos ha sorprendido muchísimo. Oporraldiaren erdian daude eta segundo guztiak aprobetxatzen dituzte. Dantzan, abesten eta beroari aurre egiteko uretara. Eta zeuentzat, esperientzia hau eta guretzat pasada bat. Niretzako esperientzia ikaragarria da. Postasuna eta emozioa agerikoa da euren aurpegietan. Ziur gaude, esperientzia hau ez dutela ahaztuko. Prestatuta pixkat azaltzeko gainetik eta oso labur nortzu garen eta zer garen. Lehenengo eta behin esatea Rio de Oro hasi zela proiektu moduan 2012 urtean. Rio de Oroko kanpamenduko lehenengo edizioa izan zen 2013an, pasadan urtean bigarrena, eta orain ari gara murgilduta 3garrenean, 2015koan. Maiderek esan duen bezala, Rio de Oro da, oin ja asistazio bat gara, gu egiten dugune da, dirue lortu da ekintza mordo batean urtien zider, ustaia eta guztuan kanpamendu bat egiteko Saharatik etorritako ume zinduekin Izurtzan. Eta, horretan gabi sorten ere bai, esan dudan bezala. Hau zer gaitik, arrazoia oso simplea da. Estatu mailan gu garelako bakarrak hau egiten duguna. Behar berezi bat ikusi genuen ondala 3 urte, da aurrera egin genuen. Saharako umeak, zuek dakizuen bezala, Tindufen bizi dira, bertako kanpamenduetan, han isolaturik daude, ez daukate ez irtetxerik, ez ere iterik urtean zehar, eta pasatzen dute urte osoa itxaroten dei bat jasotzeko, familiaren baten deia jasotzeko, udan hortik irteteko. Asko eta asko han geratzen dira, eta gure umeak, ezinduak, denak geratzen dira. Oso gitz irteten dira, oso familia gutxi aurrera egiten dutelako ume hauek ateratzeko handik. Orduan,
esperientzia oso polit bat izan zuten Klaudiak eta Mikelek, beste koordinatzailea ondan 4 urte Italian dauen Rio de Oro kanpamendu baten, eta aurrera egin genuen horrekin, proiektuarekin. Bueno, lehenengo urtean 8 ume etorri ziren, pasadan urtean jada 11 izan genituen, eta aurten talde berria osatu dugu 3 ume izan ezik, errepikatzen dutela, eta 10 ume izango ditugu, gehienak 7 lehenengo aldiz eteten direnak dira, 7 urtekoak gehienak, oso txikitxoak, eta, bueno, horretan gabizoin. Esango dutxuet bai, nola funtzionatzen dugu. Guk autogestioan sinesten dugu, horregatik pasetan dugu urte osoa alde batetik bestera diru lortzeko kamisetak saltzen, sudaderak saltzen, baskariak egiten, kontzertuak, danetik, saiatzen gara ateratzen dirua harrien azpitik bai. Eta, horretaz aparte, baita ere dugu oso diru laguntza handi bat Durangoko udaletxearengatik, eurek ordaintzen duzkuez, eurek eta herria asozazioak bidumeen bidaiak, baina gu egiten dugune da, kanpamenduko diru guztiak hartu da. 2 hilabete hauetan, manutenzioa eta behar diren material guztiak gu lortzen dugu. Monitoreak ere bai, begiraleak, etortzen diesenak, danak voluntarioak, batek ez dago zebez kobraten, ez dago esan beharrik dugula zebez kobratzen. Lehenengo urtean etorri ziren 50 bat begirale, estatu mailatik, estatu osotik etorritakoak, pasadan urtean 60 piku izan ziren, estatu mailatik ere bai, uste dut bakarrik faltago izan zirela, Kantabriako baten bat eta Extremadurako beste baten bat. Bestela estatu osoa hartu gendu. Eta aurten ere, hasi gara ja lehiak jasotzen, jendie errepikatu gure dagoela eta bar, eta lastera hasiko gara ja hori guztiagaz. Esango txuet hemendik aurrera zer dekogun, hola txuek apuntetako. Maiatzaren 23an dekogu 3. Rio de Oro Festivala Izurretan, non ukingo guzan kontzertuak, Baskari Herrikoia, Batukada, Danza al Vientre, danetik umentzako tailerrak eta bar. Horretaz aparte, abezak esango txuet, oingo baikoan dekogu asmuen Montetako txosna bat bai herria oso elkartzeagaz, ekainaren 6an edo 7an, ekainaren 7an, Domeka, Durangoko plateruen antxokiak utxita eta Arimuz dantza elkarteagaz bateratuta, 3. aldiz bai Arimuz dantza showa, da pasada bat, gonbidatute soziedanok etorteko. Eta, horretaz aparte, ezer gutxiago, laster batean hemendik 2 hilabetetara eukingo guzela barriro gure 10 ume. Eta, nauzela kristongo guek, 3. edizio hau ondinoko hobetu urteteko. Eta, hori da gutxi gora bera dana. Eskerrik asko tortzaletik, eta... prestatu dugu bideo bat, egon gunaz goizozue bideo hori prestateko, da oso laburre. Bideoan agertuko diez gugaz egon diezan ume guztiak, eta entzungo duguna abestia da Sangre de Monon Eutsi Saharaui abestia, guretzako izan dela holan abesti bat, ume guztiek ikasi da biena, da 3 urte hauetan gugaz egon dana. Da, eskerrik asko, da aurrera. Itxunitzen, politikariak batzutan itzen dabe galdera gabeko gauza, baina guk zabalik gauz, inorre galdera bat gure badagoen. Edo zelako materiala esan duzu, ez da, janaria, jostaioa, zer dako lehitasuna edo... Edo zer gauza hartzen dugu. Gauza balik danetik hartzeko. Batek esaten bazku, baina jungo naz Baskariz egiten aste honetan. Eskartzen dugu. Edo zer gauza, gara dugu. Zutbitalde agazten dugu berra eta zehaztu dugu gauza batzuk. Eta zehaztu dugu guzen gauza batzuk batez ere izan dien ropa. Horiek behar izango da biela ropa, eta gero bai kontuen hartute hemen uda pasoko da biela, adibidez, ulertzeko txankletak, bainu jantzia, toaiak, azkenean guk erabiltzen ditugun gauzak. Eguneroko gauzak. Hori da. Izan daike garbitzeko hainak. Bai, eta horrek bai, adibidez, higieneko gauzak oso baliagarriak dira guretako, ez dira oso errezak eskuratzen. Nagusien pañalak izate baterako. Nagusien pañalak. Eta denak hemen ona datozenean hemen erabiltzeko? Bai, gero, iguale, erropa batzuk iguale negukoak badiez edo
bertara eramateko, bai. Ze eurek hemendik eramaten da bez maleta bat. Ume bakoitzeko behirik. Orduen, depende, ematen dutenaren arabera, maletan eraman, edo udan bertan erabili. Eta bestelan datorren urterako bai gorde esake. 1000 eta piku ume badira, bakoitzak zeu zer ekartzen badago, igual hor materiale asko piko duzu, ezta? Espero dugu. Bai. Eta horren arabera bai, pentsatu dezakegu bestera batera edo gestionatu material hori. Ordurako espero dugu ja lokalen bate zer guztie, udaletxen batek, hortxegatik burruta horretan. Eta, lekuedeko gauza guzti horrek izteko. Bai, hori arazo handize da. Karo, horien gordetzeko, ez da? Bai, azken, ointze herrian laguntza dekogu. Herrialdiko lokal bat, eta, izten dozku, baina otek pasahala, hori zen, beharrezko gauza bat izan bada lokal bat. Ze, klaro, kontuan hartu behar dugu Izurtzako etxea, ez dagoela gure eskura urte osoan, udan bakarrik izango dugula. Orduen, horre arazo bat dugu. Saiatzen garen edo nolan aurrera eramaten hori. Estela bertan baino bat egizu bat daudik etxik eta listo. Egia dabe guretzako lehenengo urtie dela olako elkarlan bat antolatzen duguna, eta ez dakigu zelan urteko dan, baina ohitura sortu nahi dugu bai, eta pentsatu dute urtetik urtera, bai euregaz edo beste elkarte bategaz, hori dana gainera hemen irakasle bideko guz, eta euren irakasleen bitartez bideratzen dugu hori gero ikastetxetatik. Horren lotura asko dauz hortartean, mesua ondo joateko alde batetik bestera, eta usko dugu normalen esperientzia bat hartu behar da olako gauzetan be, gauzak ondo. Aipatu duzu, txosna bariko honetan izango dela? Txosna bat... Bai, euria egiten ez bada, bai. Herri auzo elkartaren tabernan edo? Bai, ez dakidakizue, baina, ostiral honetan jaialdia dau, goizetik gabera edo arratzalde gabera ekintzak dauz, bai umeentzat, bai nagusientzat. Eta, herriak laguntze dozkunez urtean zehar, esan dozkune txosna bat montatzea nahiko genuken. Eta, bai entzizan genuen, nolan dirua bai lortuko genuken. Eta eurize ez badau egiten, montauko dugu txosna. Bestelan eurize badau, bertan egongo gara bai, zesta bat edo zuzketatuko dugu, rifak sartzen egongo gara, eta bai kamisetak sartzen egongo gara. Zeben gurtien bai kamiseta berri sakatera duguz, eta hola lortzen dugu dirua. Dana da, hemen ekarri dabez triptiko batzuk, informazioa... Rubiko jardunaldi horiek noiz izango dira? Maiatzak 7, hori gero pasau aldautzu bezala kartela edo dana dolakoa. Baina, maiatzak 7 ordu biterdietatik 4:00 institutukoak etorriko dire, eurek bakarrik etortzen dire, maila bakoitzien 100 ikasle direlako gitxu gora bera, orduen beste ikastetxeekin batu ezkero ez gara sartzen zelaian. Orduen 4 eta 7 institutukoak, eta gero 13, 14 eta 15ean goizez, 10:00 hasite, ordu batak arte gitxu gora bera, beste ikastetxeekoak. Gutxiaga, Neber, San Antonio Santa Rita, Jesuitak eta Zabalarra. Laubien DBH bat etorriko da, 7en DBH bi, eta gero 13en DBH 3 eta 4, beste ikastetxeekin 2 mailak egiten duguz. 14en DBH bat eta 2, eta 15en lehen hezkuntzako 4, 5 eta 6 maila. Eta ikastetxe bakoitza batzuk bidaltzen da maila guztietatik, beste batzuk segun egun eta maila batzuk bakarrik. Ni haurik, bideo ikusten duen bitartien, gonbidatu dute zeusiet gautxo bat hartzera. Daukagu gure
Camarero jauna. De los hijos del desierto, un pueblo abandonado, desterrado de sus sueños son. Ya no sé si estoy perdiendo el tiempo intentando explicarte lo que no narran los cuentos. Doy cientos de presos refugiados por la guerra, sangre derramada que en el recuerdo se entierra. Sin un futuro en libertad o sin fronteras, huellas del pasado desaparecen en la arena. Disfrazados que nos mienten en televisión. Sáhara resiste, no lo ves, no me crees que en cada vaso de té están gotas de esperanza para no perder la fe. Sufrimiento de un exilio que impusieron por la fuerza, termina donde empieza el muro de la vergüenza. Un pueblo abandonado, desterrado de sus sueños son. Ya no sé si estoy perdiendo el tiempo intentando explicarte lo que no narran los cuentos. Doy cientos de presos refugiados por la guerra, sangre derramada que en el recuerdo se entierra. Sin un futuro en libertad o sin fronteras, huellas del pasado desaparecen.